militante guztiei, atzo lan bikaina egin zuten ahalun guztiei, eta baita ere, gure gatik apostu da duten, eta bozkatu gaituzten, gure bozkatzei guzti. Yes? Donostiako emaitzaren balorazioa oso ona da. Esan behar dugu, 10 bateko parte hartzea bozketan izan dugula, eta oso pozik gaude, aurreko egoerarekin alderatuta, kontzejal bat gehiago lortu da. Hiru ditugu eta honek adierazten duguna da proiektua Donostian kontsolidatzen ari dela, espazioa handitzen ari dela eta zentzu horretan oso pozik gaude, ez? Donostiako irudia irudi ona da, ez? Eta zentzu horretan ere bai aipatu kanpainan hainbat gaiak jarri ditugula mahai gainean, batez ere hori, jendearen eguneroko arazoen inguruan, justizia sozialaren inguruan, eta baita ere, bi abiaduretako Donosti eta Euskadiren inguruan. Uste dugu, mezu horrek Donostian izan duela bere eragina, eta urrengo urteetan horretan jarraituko dugu. Jendearekin eguneroko tasun horretan, eguneroko kontaktuan, eta kaleari pegatuta, eta jendeari lau urte oso hauetan